Cagazo, egunon. Egunon. Zegoen. Ondo. Zegoen duen zuekin egoteko. Magia, hemen gaude. Bueno, kapi asko igual hogaiko heldu asko biztaz ezagutuko zaituzte lagobeiko abankadan musika jortzen zenuelako, Bai. Larogean herrialdean hasi izan bai. Baina, jugai Kuadrillakoak eta hola. jugaitezen ogainik atzerago. Zu soziologia ikasketan hasi zenituen, baina utzi zenuen bagonetegi batera joateko edo nola da hori. Bueno, hori era komplikatuagoa, Hori da pixka... Hori da egoeraren ondorena, edo konsekuentzia. Hori izan zen, deustoa joan ditzala ikasketa batzuk egitea, soziologikoak, karrera egin asmoz, baina nila ordurako ja ematen dituen euskara maixu nintzen. Haekan, euskarako irakasle nintzen. Eta ja Bilbon bertan, ematen dituen klaseak, amazazpi urtekin ja, haekak zeuzkan horako kontratu batzuk bidez, tratu batzuk bidez, bai guengo kutsa dana, orduko kajador bizkaina, eta han empleatu dana trajedunei ematen nien klase, eta udaletxean, Bilboko udaletxean ematen nien bertako funtzionariei bai klase unibertsitatetik ateratzen ditzanean. Orduan, gaina ematen nun klase Santi Bogarren garaiko bere ofizitan. Bera konsejaltzalako udaletxean bai. Eta... Baina, osan ere, ni karrera ez nuela egiten lanbide bat ateratzeko, justo prezik, lanbidea banakan. Eta orduan pentsatzen nuen soziologia zala karrera egoki bat, gizarte gaietan eta oso alduratuta nengoen garaiatan, gazte bezala. Eta bastanteko desilusioa eraman nuen. Lehenengo urtean ondo, ikasten zean menendeko soziologoak eta hola, izan zianak, zientzia hori inventatu zutenak. Baina gero eta gero ikusten nuen, gaur egungo soziologoa, zera ez gizartea aldatu nahi duena eta bidea jartzen dituna gizartea aldatzeko. Baizik eta dala gizartea dagoen bezala mantentzeko partxeak jartzen dituen fontaneroa, jalerero. Eta hala da, kontuatu nintzen da, hala zera, eta orduan desulizio handia eraman orduan. Ja ordurako ari nintzen musikaren bidetik ere bai, instrumentuak erosten, ja oso hortara dedikatu nahi nuen, gogoa handian akan, orduan ikusi nuen modua, kursio bat egin genuen, momentu hartan sortzen ari zen ABE, euskera ikasteko helduentzako alfabetatze publikoa. Eta hor, konbokatoria bat egin zuten da osartu ginen, jende asko, Angel Valdez adibidez elkarrekoa, eta ni, eta beste horako jendepila bat. Eta orduan, juntatu ginen kursillo batean egin ziguten ABE hortan sartzeko. Eta kursillo hortan lortu nuen kambio egitea, nik Bilbon jarretu behar nuen ABE marruan, eta bazeon beste bat, nahizula aldatzean Barribiko barnetegia etzula jundai, berak antza kanposua hartuta, eta orduan aldatu nion. Eta nik nintzen barnetegia ondarregia, eta hasi nintzen ja estudioa montatzen eta nire sartxak egiten, horrein dakarten bidea xerako ditzen. Musika munduak negu gobeak kontatu bak eta alamontetako parte izan zehar. Bai, ni hasi nintzen, ja Laskaon banakan nire jaiotarrian egin duen Laskaoko orkestra izena orkestra bat, oso kurioso bat,
Eta gero izan zen M-ak, hemen Donostian kontatu nintzanean Javier Montoya eta beste musikari batzuekin, Hondarribitik etorri nintzen Donostia bizitzea, eta hasi nintzen irratien musika egiten, Euskal Irratian. Eta orduan Donostian ezagutu nuen jendearekin egin nuen denean. Eta orduan kostatu ezagutu gintuen, komuniak eta ezagutu gintuzten, oso fans bilakatu ziren, eman taldearenak eta eskatu ziaten haiekin lanean azteko. Eta gero ja kostatu zenean, ja sortu genuen elkarrekin dugu horrean. Zugora, zinetela, zemen muguruza, zaskufokada, mikikazaile, eta hainbat. Esaten dut horiak zerreti batzuk pasatila banalatik eta eskumerrera. Esaten malik. Eta zemonuz garai hauetako esperientzia zerretuk esatezateko talde horiek potenteak izan dela euskal musika munduan, Batez ere, gu emeakekin adibidez ez genuen karrerak egin, oso diferenteak eta berritzaileak ginen gara hartako. Gero, etorri zen jende guztia talde hori errebindikatuz, como que izan zen, baina momentuan guk ez genuen asko disfrutatu, zer oso berritzaileak ginen. Baina gero bai, batez ere nego horrekin, dena batera etorri zen. Berritu genuen estena pixkat, osatu genuelako rapa eta hip-hopa rockarekin batea, eta aldatu genituen gauza asko, musika egiteko moduan baita ere sortu genuen geure zigilu diskografikoa. Orduan ez zen nahi normala, orain adibidez Rizita Porrotxek zeak dakaten bezala edo beste askok egiten du bezala autoproduzituta bere bulegoa eta bere diskaetxe aukitzea hori lehenetzen baten normala. Zuk joan behar zenun, elkarrera edo izendara edo bat zeuden bi diskaetxe eta horiek egiten zizuten lan guztia, pagatzen zizuten diru bat horregatik eta gu izan ginen lehenengoetakoak geure, esan ozenki geure zigilu propioa sortzen dugu. Eta gero lehenengoak ere bai, Euskal Herritik kanpora euskeraz, oihartzun handi bat izaten. Gu adibidez Italian, edo Alemanin, Berlinen, edo Suizan, Zuritzen, edo Parisen, hainbat alditan jo genuen, eta arrakasta handiak egin. Gurekin etortzen zen jendea euskaldunak jotzen zirenak gurekin igual, hola giran edo ikustean nola ibiltzen ginen kanpoan, argituta gelditzen ziren. Gain geneukan oihartzunarekin, milaka pertsona ematen ditut. Oso postosi urte izan ziren, baina oso intenso. Telebistan okurriz bat dagoen, saioen bat eduki duzu aurkezle bezala edo. Bai, hori izan zen Donostia etorri nintzenean, justu orduan hasi ziren, 83 zen, orduan hasi ziren Euskal Gobernu hasi zen bere kultur zera sustatzen, Euskal Irratia sortu zen, telebistan zeukaten oraindik ez zegoen estudiorik, egiten zuten bazeukaten kanbioi mugikor bat, partiduak eta hala emateko, eta orduan kanbioi mugikor hori jartzen zuten gimnasio baten ondoan, mangerak eta gimnasio eragota eta gimnasio hori erabiltzen zuten plato bezala. Bueno, que guay sufrido y tú con eso. Hola, gilean denbora asko bai. Eta orduan niri ditu ziaten egiteko musika programa, rock programa bat, baina, ni nahiko, gara hartan gainea, bentsatu, koktatu eta bar, eta olako jendekin nebilen eta ez nintzen ente ofizialetaz bat ere fido. Orduan nik eskatu nun, gainera ez ninduten plantillan sartu, baizik eta kolaboratzaile bat bezala nahi ninduten kanpotik nire gauzak egiteko. Orduan eskatu nun, ekipo bat nirea, eta orduan ze ikusten nunan barruan,
funtzionario asko, bueno, entzat jendeak utintzala pixka, bere lan egitea, baina, bueno, ez duen ikusten, igual nire aldetik ere oso begirada, ez, pixkat, babesteko, bueno, okerrekoa ere banakan, igual, pentsatu, hauek, ez, gobernuatzak izan, bueno, ez dakit. Nire bintzat, egin nuen esan zen, Alvaro Matxinbarrena, oraindik ere pintore oso ona eta ezaguna dena, garai hartan nire bizilaguna zen, eta ezikitu nuen bera irudi asistente bezala edo laguntzaile bezala, eta berak nolabait eramateko programaren irudi guztia, realizadore bat ere eskatu nuen, baina ez ziaten dut. Han hasi ginean pixkat borrokan, eta urte bat egin genuen, eta eramaten ditun taldeak zuzenean jotzea, etorri ziren, portartu zen adibidez, baina baita ere dunkandu adibidez. Orduan hasten ziren taldeak ezagunak ez zirenak, akordatzen naiz, portartu geratu zuenean esan zula zeukaten kanta hori hasierako, baina ez zakiten euskera zorandik. Erderaz egiten zuten dena, eta bakarrik sarrien kanta zeukaten euskera, ez ezke, nola esan, todos al suelo, que viene a darle nuevo, kanta. Eta, platoko, gimnasioko, guarda, seguridadeko guarda, Ursulbi guatzen gaina, Ursulbi nintzen genuen, harrituta. Baina hau ze kristoa, todos al suelo, que viene a darle nuevo. Kristona mondatu egin dituen. Eta urte bete egin genuen ondo, guztua, pixkatango gauz, hasieran hartu gintuzten pixkatola hauek kanpokoak. Baina azkenean egin ginean langileen lagun eta realizadoreek ere gurekin guztuan handetzen zuten. Eta ondo... Baina azkenean kontratua renomatu behar genuenean Amateño zen orduan zuzendari, eta gitu zautuko zuen Amateño garai hartako ejecutibo agresiboa. Eibarko bat, oraindik ere bueltaka, baina gure kasuan behartu nahi ninduen pixka txantaje egin ziren. Nire neukan montatuta ekipoa eta dena oso ondo zikoan, ni zuzendaria nintzen, exigitzen duen zuzendaria izatea eta aurkezlea. Eta behako orduan behartu ninduen etxeko zuzendari musikala zena, EITB-ko zuzendaria zena, nire ekipoan sartzea, eta behar izatea arduraduna. Eta izan ez. Agur, eta ospari dut. Gara nire du nahi beste inor. Oizeko izatezakegu moduetan ezberatu onik Bai, programa, horremen oso nare ez dakat, porque garai hartan hasi nintzen hori irratian, hasi nintzen telebistan. Gero ja, emeak sortzen edo sortuanakan, eta agian ere bai idazten dituen artikuluak, fiskaletan zehatzen. Eta momentu batean, hori, estresatutu zitzen, bizton, hainbeste lekutan batera lanean eta hori, eta hogeita irurte, oso gazte eta ardurak pila bat, eta gero, telebista batez ere oso gogorra da, lan egin behar duzu jende askorekin, ekipoan, eta ez badute behar bezala erantzuten ekipokoek, oso estresantea da. Oso, eta azken du, pena eman zidan oso formato polita zalako, ordutik gara gero apenas egin zuten nola egiten genuen bezala zuzenean taldea ekarri jotzea, eta guk ekartzen genuen ekipo oso bat, soinu ekipo oso bat, kanpotik sonorizatzeko taldea. Osea, egiten genuen dena direkto, eta gero ja hori nola oso hortarako behartzean teknikari onak, eta, pixkat rock tradizio bat edukitzea, eta, ETB-en dauden teknikariak, balekoa dira han egiten egiteko, automatibo, musika jarri, autobesteak, baina, beste kalifikazio bat ez zakaten. Eta gero programak garestitu egiten dira, eta, azkenean sinplekeria jotzen da, eta azkenean ez dago, zuzeneko musikarik egiten. Kaki, nekenak bi galdera ditut, galdera handiak dira,
baina berezak ez dakit lehenengo zein galden. Bueno. Zer da garate estudios. Zer dan? Bai. Bueno, urte askotan buruan izan duen proiektuaren gauzatzea edo erantzunaz. Ni ibili nintzen lanean estudio desberdinetan urte askoz, azkenean autonomo gainera jarri nintzen eta egiten nintzen batetik bestera bukatu nunan egiten nire lagun baten estudioan Azkaraten, Nafarroan, baina Usurbiltik oso urruti zegoen eta gainera ez zitzaidan gustatzen estudioaren kontzeptua. Teknikari bakoitzak bere kontzeptua da, bere idea, nola ingo luken bere estudio, ez? Eta ni orduan hasi nintzen beharrean, hasi nintzen buruari bueltaka ja planoak egiten eta ideak sortzen, nola egin, nola sortu, eta ja 95-etik 99-era, 3 urte pasan dituen bueltak ematen. Orduan baina, ibili nintzen baitarik asko kanpoan. Nola freelance nola nintzen, autonomo eta freelance, lan egiten duena deitzen dionarekin. Orduan egon ginen adibidez Inglaterran egon nintzen, Celtas Cortos kantariarekin, diska bat egiten, estudio batean, Los Angelesen egon nintzen Ferminekin, egin zuenean bere Lakarteako lehenengo diska, Brigadistak, Sound System. Roman ere bai, ja urte askotan ibili naiz Roman lanean eta garai hartan hasi nintzen, ikusten nolakoak ziren estudioak eta barrak hartzen eta orduan guzti horren hori mamitu ondoren, ja hasi nintzen laguneak deitzen eta hori bazkide izateko, dirua jartzeko eta lekua ere bai bilatzen. Eta leku oso zaila izan zen, nahi genuen izatea Donosti inguruan, eta Usurbilen saiatu ginen, Oiartzun ere bai, Aia, Zarautz inguruan, Hernan inguruan ere bai, leku pila bat ikusten dituen eta baina ez genuen batzuk zakaten, zera bat, iguala Usurbilen bat zegoen bat oso polita, baina justu autopista bazan bertu zegoen. Bestea zegoen Usurbilko, nola hau, eskola profesionalaren oso leku polita, alkateak usten zigun gratis, baina, claro, nik nahi nun pixkat egotea isolatua. Musikariak egoteko, idaztu egotea Donostitik, kanpoko jendea, nik bai nuen orduan ja, kanpoko jende asko bezala, Madriko jendea, Bartzelonakoa, Gallegoak, orduan guzti horiek nahi nuen baita ere, baserria etorri ondoren, izatea Donostia jaisteko aukera, ez egotea ere bai, baserrian. Orduan bi baldintza horiek betetzeko, azkenean ikusi genuen hau, baina, iruditu zitzaigun gehiagizkoa. Bai, gehiagizkoa. Eta hori ginen beste 6 hilabete, eta azkenean kontuatu ginen hori Zabalekoa. Orduan, saiatu ginean pixkat prezioa jaisten, oso gaizkia zan, eta azkenean hortu genuen. Eta nire kuriositate bat eukien. Eta bide, xabakan dibana baino behar musika grabatzeko izan behar dituzu baliabide tekniko dezentoez eta mendian egotea estudio bat altenekin topino esaten dena me choca un poco. Horrek zer ikusia dauka edo ez. Baliabide teknikoak gaur egun karnetan ematen dira. Azkenean ez dago inguara zerik. Are urrutiago eta leku askoz
zeagotan montatzen dira baliabide tekniko izugarrizko laborategiak eta gauzak eta. Gaina azkenean handiena da hasierako eraikuntza eta montaketa. Gero ja eraberritzea, ordenadore bat aktualizatzea edo ordenadore bat aldatzea beste bateratik Donostiak jutzen zea eta oskatze duzu Madridea, Madridko teknikari bat etortzen zaizu gaur egun goiz batean. Zer konpondu behar da, gaur egun transporteak eta distantziak asko gutxitu dira, ez? Eta ez da ondo garatzerik. Gu alde hortatik gaina asko gaina etortzen dira lanea desiatzen, etortzeko. Bai, Madridko jendea eta ematen badiozu lan egiteko olako leku bat, gaina gero jartzen diozu lehatzon bat eta txuleta bat bazkaltzeko etortzen dira, hori da bizitza kalitatea. Nik bagaten egin dut egun pasaban oso gehiago biogetatiko eta oso enojatea esan behar dut. Baina, bakarria parajean, atarian egon eta hori basoa eta hori batez ere guk apreziatzen dugu. Bai eta barruan hor egunero gaudeno, baina kanpotik etortzen urte osoan 3.000ko hiri batean bizidan bat, etortzen da eta agurtuta. Oso gustora, gaten dira zoratuta. Bueno, Aquí no se oye nada, aquí solo se oyen los pájaros. Nik jubiltzenean gagatera lehenengo aldiz gauza biki bat entzunuak begela tale asko juten da begenizkan behabatzea ez, baina tale batzuk gehiago dute gauean behabatu, ez? Bai, denetari dago, hori inspirazioan ez etortzen den, badaude artistak dakatena bere ordutegia ja aldatuta, orduan goizez adibidez, eguerdi arte ez gertatzen, orduan bere ordutegi ona, bere gorputa eta atope sentitzen duten momentua, hori iluntzen da, gauean igual edo. Beste batzuk goizean nahi dute, hori ja non behar duzu pixka bakoitzaren arabera. Errespetatu behar duzu eta horren... Baina, gu saiatzen gara ordutegi normal bat mantentzen, bestela pentsatzazu. Garai batean, krisialdia etorri baino lehen, hasi ginean lehenengo 7-8 urtetan, oraindik diskak saltzen zirenean, diskatxea zeuden, gaur egun ja beste are bat aldatu da lan egiteko modua, ez dago diskorik, taldeak etortzen dira ea nahi dutelako grabatzea, baina ez dago ja kontratu diskografikorik berena ordaintzeko eta lehen etortzen zen diskatxe bat, eta talde hau grabatzeko hain beste diru, hilabete bat, pum. Horan ja, hori da. Baina garai hartan izaten nuen hain beste lan, ez lan egin behar genuela bitxandatan. Aritzen zan txanda batean, eta ni beste batean, eta segietan bukatzen zuen batek, eta bestea segietan hasten zen. Fabrika bat zela. Eta tarteka, bi taldeak kanpokoa baldin bazian, apartamentu batean sartzen duen talde bat, eta beste apartamentu txikian, fondoan dagoena, literakin eta beste talde bat. Montatzen zen Kristo bat, pentsa, bi talde, bi ordutegi batzuk goizeko laurak arte grabatzen, besteak goizeko behatzen hasten zian. Nik ez dakit oraindik nola egiten genuen lan garai hartan. Ni egon behar nintzen. Baina musika ekoiztea erresa da edo. Erresa oso lan, nik esango nuke partikularra da. Gauza asko biltzen ditu, egin behar dituzu lanak zentu askotan.
Osea, lan teknikoa dago, kantak egituratzeko eta ikusteko nola funtzionatzen duten hobeto, baina gero dago lan artistiko bat, ikusteko kanta onak, kanta txarrak, kantariak nola bezu behar duen, arreglo musikalak aldatu, instrumentazioa, hori dana, eta gero psikologia. Kantariarekin konektatu, berak zer nahi duen jakin, eta hori berak buruan dakana nola transportatu soinura. Zer tangible edo ikutxu ez, baina entzun daiteke nahia. Gauza bada buruan egotea, hori atea behar da, eta hori formato batea atera edo zeinek entzuteko. Eta kantaria guztua egotea hori. Ni orain adibidez gaur gauean noa Madridea, gitarra hartu estudiotik, eta oraindik ez dut ezagutzen kantaria, telefonoz bai, baina etxegin dedeakin, nola. Kantautore bat Madriden bizi dana, etorriko da abenduan diska grabatzea, eta nik egin behar dut produzio artistikoa. Eta gaur gauean noa, eta behar den du osoa pasatu dugu ensaiatzen, eta ezagutuko dut bea, haber nola ze kimika lortzen dugu, nik ez dut bea ezagutzen ditut bere kanta. Eta behar izkiot korrekzio batzuk, 10 kanta behar izan, ordunik egiten diot hasiera batean korrekzio moduko bat, feedback bat, kanta horiek ni nola ikusten dituan esateko, zer aldatuko nukeen, Eta gero ja egiten dena da, sobre el terreno, reproduzio bat egin, zera lokalea, eta taldearekin, eta nik esaten diet, nire ustez nik ez diet inposatzen, zer? Nik hola ingo nuke. Orduan, zure idea gustatzen bazaizkio, orduan jazten da pixkat konplizitatea, baina normalean beti gustatzen, etxai gertatu kontrako bat, pero orantxe bertan egon naiz, nire diska bat bukatzen, La Regadera izena duna, hola eska, baina oso diska potentia polita da, Miranda de Ebrokoa gira. Eta hona ez 3 egun Mirandan, oain eguntan ensaiatzen haiekin, kantu guztiak, eta kanta asko aldatu ditugu gira eta bat, ez ezkialako gustatzen zen kanta hau, hemen aldatzen badugu eta egiten badugu hemen de repente salsa eta bale, venga, aldatzen genuen, egiten genuen, eta behatu dira oso politak, oso daude, osik, eta horiek etorriko dira baita ere abenduan ja nasketak egitea. Baina hori, ikusten nintzen Mirandara, kotxean, justu nola hasi zen hotza, duela bideo gazte. Kisto, Mirandan dobla egiten zuen, elurretan, ara iritsi, kisto notzakin lokalean, osea, produktore artistikoaren nire naiz, izen malekutan, baina esan gondizke 100 leku diferentetan, gitarrakin, taldearekin, kantak egiten. Batean Ferminekin Zuritxea joan ginen adibidez. Zuritxea neon ginen inola egun, Uimin taldea, hango neskatalde batekin produzioa egiten. Oso gogoa da produkzio artistikoa da. Bai, porque hasten da, diska grabatu, baina 3 hilabete lehen, eta bukatzen da, diska bukatu arte ez duzu bukatzen. Eta zera ja arduraduna, baina oso ez da bakarrik grabatzea. Eta, claro, gu adibidez, porrotxen mototzen diskatan, banatzen dugu pixka lana. Xabi Zabalak egiten du produktore artistikoena, baina nire ez teknikaria. Bion artean, nire ikustatzen zait askotan nagoela bakarrik. Egiten du teknikariana eta baita ere produktoreana, eta nekagarria da. Ezen duzegu paiazoena konparatuta komentatzen dugu guztiak erresa dela, ez? Bueno, nire aldetik bai, porque Xabi egiten du lan guztia. Xabi komposatzen ditu kantaia, eta ja noa hainbeste urte dara honetarrekin, baina badakit nola dan prozedura guztia, berak burkatu behar du dena, jasoekin nik ez. Berak burkatzen du produzio artistikoaren kanta bakoitzaren nondik nolako haiekin, gaia etortzen dianean estudiora, jada grabatzen hasi eta pimpan. Bidaliko dugu Xabiago Zabalari musua mugibat egin. Xabi! Vale, mucho handi bat, Xabi, haupa. Eta zurikaki mila esker etortzea. Ez horregatik, mone, ez horregatik. Ilusio handia egiten zinak,
bidaliko dugu beste musu eta guga ikusten. Baita. Baina, Zakara bat. agur!